Irudi bat txertatzeko más botoian klikatuko dugu. Hemen, importar. Aukera desberdinak ditugu irudiak sartzeko. Edo Google irudie bilatzailetik, edo gure ordenagailutik, edo karpetetatik. Momentu honetan hartuko dut bat bilatzailetik. Bilatzen dugu, aukeratu eta selekzionar. Irudia klikatzen badugu gainean, hurrengo puntuak agertuko dira. Zertarako tamaina aldatu ahal izateko edo biratzeko. Kokatu ahal dut nahi dudan tokian. Ezabatu nahi badut, eskumako botoia kortar edo suprimir teklatuan emanda. Eta horrela desagertuko da.